zuek denak ezagutzen duzue zuen enpresa baitako esperientzia, eta hori importantea da, baina kontestu orokorra da, Bandola Gipuzkoan saiatzen ari geran martxan jartzen esperientzia bat berritzailea, ba, galdera bat erantzuteko. Galdera nagusia da, zer egingo dugun urrengo 10 urtetan Gipuzkoan. Guk etorkizuna eraikiz planteatzen du hortarako, esateko guk zer egin behar dugu Gipuzkoan. Eta egitearekin batera, tresna bezala erabili esperientzi pilotuak. Orduan, etorkizuna eraikizek besteak beste bi gai nagusi jorratuko ditu, etorkizunean guretzako oso importantea direnak. Bata da, langileen parte hartzea enpresa horruan, eta bigarrengoa izango litzateke, gizon eta emakumeen arteko berdintasun politikak eta jarduerak sustatzea enpresa barruan. Etorkizuna eraikiz, lo que pretende es poner en marcha experiencias piloto en las empresas, en muchas que estáis aquí representadas. Y pensamos que precisamente ese ámbito de la empresa, junto con la institución pública y la academia, que también está representada aquí de la mano de Mondragón Universidad de A, pues establece y pretende la dinámica establecer un proceso de colaboración. Enpresentzat eta enpresekin batera lan egiten dugu. Azken bi urte hauetan enpresetatik oso gertu egon gera. Bisitak antolatu ditugu, lan bilerak antolatu ditugu, elkarrekin proiektuak bultzatu. Azken finean, gure programa eta gure politiketan zuen iritzia, zuen ekarpena ezinbestekoa iruditzen zaigulako. Eta horretarako, azken finean, gure helburuak betetzeko zuen iritzia oso importantea zaigulako. Eta zein da gure helburua, ba, Gipuzkoako ekonomia sustatzea, gure enpresak lehiakorragoak egiteko. Ese es nuestro objetivo, reactivar la economía de Gipuzkoa, hacer que nuestras empresas sean más competitivas y para ello queremos posicionar a las personas en el centro de las empresas y contar con su opinión, contar con su participación, porque nos parece muy importante. Eta ez da harritzekoa horrelako proiektu batean, etorkizuna eraikiz proiektu zabal honetan, bai sustapen ekonomiko departamentua eta berdintasun zuzendaritza biak elkarrekin lan egitea, berdintasun politikek eta dituzten transversalidade horretan lan egiteko gaitasun horrekin eta ba, sustapen ekonomiko horretan eta nolabait elkarrekin lankidetza bat sortzea, ez?